Baina ez da bakarrik zenbe kantitate jeusten den hartoa edo garia, baita errotarriak biak ze presio daukin bata bestaren kontra. Da horretarako lehen aitatu duten maila, anazpiko maila, palanka baten bidez, edo jaso egiten da, edo estutu egiten da. Da jasoten danean, esan guru dau, goiko harria zabaldu egiten dela beko harritik, gorago datorrela, norduen nasaiago dago. Baina guru baduzu eio fintasun handian estutu egin behar dira harriak. Da horretarako, zer egin behar da? Bajatu hori beko maila, hori ardatzaren puntia edo zera txoria dauken hori bajatu egin behar da.